Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 23, osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Aitziber Kanpion Iruñeko zinegotziarekin egongo gara hemen. Plaza On izeneko voluntarioen sarea martxan jarri dute, eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Josu Arraizekin egongo gara Lab sindikatuko kidea dena. Urtarrilaren 30ean Iruñean hezkuntza grebara deitu dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1870ko urtarrilaren 23an, Aebetako armadak Marias ibaiko sarraskia eragin zuen. Piegan jatorrizko herriko 217 pertsona hil zituen Montanan. Hildako gehienak haurrak, emakumeak eta adinekoak ziren. Urte batzuk geroago, 1961ko urtarrilaren 23an, 2 bomba nuklear askatu zituen hegazkin batek nahi gabe, Aebetako Ipar Karolinan, Goldsboro gainean. Hiroshiman jaurtitakoa 260 aldiz gainditzen zuten kargak ziren, eta 4 segurtasun protokolotik 3 egin zuten huts. Hegazkinetatik askatuta, parachuta aktibatu eta azken unean funtzionatzen duen tensio txikiko etengailu bati esker saihestu zen leherketa. Aebetako gobernuak afera gutxietsi eta alderantziz arma horien alorrean dagoen segurtasun heina goraipatzeko baliatu zuen istripua. 2013an azaldu zuen The Guardianek segurtasunean egon zen akatsarena, Aebetako gobernuak gorderik atxikiko dokumentuetan oinarriturik. Egun berean, baina 1976an, euskal musikariaren jaialdi arrakastatsua egin zen Donostiako Victoria Eugenia antzokian, frankismo betean. Egun eta ordu berean, La Voz de Españak Bellas Artesen konkurtso de artistas nobeles antolatua zuen. Jarrai antzerki taldeak sarrera guztiak agortu zituen. Eta bukatzeko 1985ko urtarrilaren 23an, etak Gregorio Ordóñez Pepeko Gipuzkoako presidentea eta Donostiako zinegotzia hil zuen. Etak jokamoldea aldatu eta bere ekintza armatuaren helburuak zabaldu zituen, bere ustez gatazka luzatzeko ardura zuen edonor jomugan jarrita. Ordóñez izan zen etak hildako Pepeko lehenkidea, eta haren hilketak erantzun sozial handia piztu zuen, baita ezker abertzalean pitzadurak eragin ere. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Mo behi euskaldun baten memoriak izeneko liburua izango dute aztergai. Hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da irakurle taldea, aurretik irakurritako liburu bati buruz aritzeko. Juantxo Urdiroz idazleak koordinatzen du. Aurtengo saioa urtarrilaren 23an izango da. Eta Juan Suarezen Mo behi euskaldun baten memoriak liburuaz eztabaidatuko da.
Larunbatean Izaki Gardenak eta Nasker taldeen kontzertua egongo da Totem Aretoan. 2012an sortu zuen Jon Basagurenek Izaki Gardenak taldea. Ordutik 3 disko luze eta hainbat single plazaratu dituzte, rockaren eta poparen arteko soinuak landuz. Orain, 4 urteko geldialdi baten ondoren 2024an berriz martxan jarri da taldea. Orube izeneko diskoa argitaratuz. Totemen izango dira Nasker Atarrabiako taldearekin batera, arratsaldeko 8etan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Junsek, Peperi eta Voxi emandako botoak batzen ditu pentsioak handitzen zituen dekretua bertan behera uzteko. Urtarrilan 2,8ko igoera otsailean murriztuko da. Garraioari eragindako deskontuen luzapena eta danarekiko laguntzak ere bertan behera utzi dituzte. LGSA 2023ko 1080etan itzulik da. UPN abstenitu egin zen gobernuak 177,171 galdu zuen bozketan. Argazki nagusian, atzo jende asko bildu zen Nafarroako estadean. Titularrean, Nafarroak bere esentzia erakusten du Fiturren. Gobernuak masifikaziorik ezaren eta bisitarekiko konplizitatearen alde egin du. Gobernuak masifikaziorik ezaren eta bisitariekiko konplizitatearen alde egin du. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, pintura gorria bota dute erorikoen monumentuan. Eskuinekoan berriz, Nafarroak 125 milioi inbertituko ditu iazko superabitekin. Eskuineko berrietan, alde batetik sindikatuek grebari eutsi diote hezkuntzaren pasibotasunaren aurrean. Beste alde batetik, udalak maristen babes ofizialeko etxebizitzak hastea eskatzen du libreak baimentzeko. Jarraian, Hondarribiko mendizale bat hilik aurkitu dute saioan. Gainera, Tuteran 81 pertsona atxilotu dituzte legez kanpoko autoen lasterketengatik. Bukatzeko, García Martínez Fanlo ordezkatu du unibertsitateko kontseilari gisa. Diario de Navarraren titular nagusian, Sánchezek kolpea hartu du Kongresuan, Puigdemont utzita. Atzera botatako dekretuak 2 dira. Alde batetik, pentsioi dagokienez, urtarrilean igo dira, baina otsailean errebalorizazioarekin zer gertatuko den jakitea falta da. Beste alde batetik, gobernuak hiribarruko eta hiriarteko garraioari emandako diru laguntza amaitu da. Argazki nagusian, Jose Antonio Asiain kontserba latekin batera atzo edukiontziak laguntzeko nabe batean. Titularrean, 83 urteko elkartasuna. Erdiko berrian, Volkswagenek 200 errefortzu pertsona sartzea aurre ikusten du. Beheko berrietan, ezkerrekoan, Juan Luis García gobernuko kontseilari berria Patricia Fanloren ordez. Eskuinekoan, ezker abertzalea behin betiko eginda EH Bildurekin. Goiko berrietan, alde batetik, Fuertes taldeak ere ubesa erosi nahi du. Beste alde batetik, Omega Teneriak ez ditu itxiko. Azkenik Nafarroak Fiturren aurkeztu du bere eskaintza. Gararen titular nagusian, EAJak eta Junsek energia enpresak aparteko zergarik gabe utzi dituzte. EAJaren ezetzak duela 2 urteko jarrera aldatuta, puntu bat jarri zion atzo energiaren etekinen gaineko zerga bereziari. Junstenari, Kongresuan eztabaidatzen ari ziren dekretu sozial guztien aurka bozkatu zuena, eta Peperi eta Voxi. Argazki nagusian, Bilbon egindako hezkuntza grebako une bat dugu. Titularrean, erantzun handia hezkuntzako lehen greba egunean. Ezkerreko berrian, Eudelekin lurzoruari buruzko akordioa iragarri du lakuak. Beheko berrietan, alde batetik, Israelek Jeninen ezarri ditu Gazan egindako praktika genozidak. Beste alde batetik, aldetik jipoituta eta final 8eretako txartela lortu gabe irten da Istanbuletik. Amaitzeko, pilotaren hautagaia 7 haizetara den J. Michelenaren hitzetan, klubik ez balego alferrik lan egingo genuke. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak akordioa egin du sindikatuekin ertzaintzarako gatazka bideratzeko.
Segurtasun sailak hitzarmena berritzeko oinarriak adostu ditu sindikatu nagusiekin. Euspel eta Ertzaintzak borrokan mugimendua itunaren kontra agertu dira. Ertzain bakoitzak 4.200 euro gordin gehiago jasoko ditu urtero. Euspel eta Ertzainak borrokan mugimendua itunaren kontra agertu dira. Ertzain bakoitzak 4.200 euro gordin gehiago jasoko ditu urtero. Argazki nagusian, hezkuntzako sindikatuek deituta Bilbon egin zuten manifestazioa. Titularrean, ikastetxeak hustu ditu hezkuntzarako grebak deitzaileen arabera. Goiko Berrian indarkeria matxistaren aurkako ekintzaile kenjarra den Jospin Barasaren hitzetan, emakume gehienak ezakite alarma nola piztu eskubideren bat urratzen dietenean. Beheko argazkian Rafa Silva aurrelaria Arrizabalaga gainditzen. Titularrean, lehenengo porrota Europa Ligan, Atletikek 4-1 galdu zuen Besiktasen aurka. Eskuineko Berrian, Lanartea elkarteak salatu du ohikoa dela sari eta beka deialdietan egile eskubideak urratzea. Ezkerrekoetan, Goikoan energia enpresen gaineko zerga ez luzatzea erabaki dute Madrilen. Behekoan berriz, Elak eta Esteilasek helegitea jarri diote merezimenduen dekretuari. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian despopulazioari nola aurre egiteko parte hartze prozesua abiatuko du Nafarroako Udal Federazioak. Eskualde desberdinetan bilerak egingo dira udal ordezkariekin proposamenak jasotzeko asmoarekin. Eskuineko Berrietan, Goikoan, Ela eta Esteila sindikatuek helegitea jarri diote merezimenduen foru dekretuari. Nafarroako gobernuak herritar euskaldunen eskubideak urratu dituela salatu dute. Behekoan GKS-ko June Eginoren hitzetan, gerren ondorioz ezarritako austeritate politikek gogor kolpatzen dituzte langileak. Gerraren eta fasismoaren aurka lelopean manifestazioa antolatu du Gazte Koordinadora Sozialistak larunbatean Iruñean. Kaixo, lehen aipatugun bezala, orain Aitziber kanpion zinegotziarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egun oso ongi. Bueno, Plaza On izeneko voluntarioen sarea orkestera zatoz, ezta? Bai, da. Eta, bueno, zertan datza hau? Plaza On esan duke auzolanerako beste tresna bata. Badakigu Iruñean auzolanerako, auzolanean ibilbide luzea daukagula eta ekarpen bat da. Ze badakigu badagoela jendea, nahiko lukeena bere komunitatean, bere auzoan parte hartu, baina oraindik ez dago nolabait integratuta sare horietan. Eta orduan erraztu nahiko genuke, modu individualean bere komunitatean ekarpena egin nahi duten pertsona horiek aukera bat izatea, non atea jo. Eta horretarako da Plaza On. Eta noiz jarri duzu egun martxan? Begira, Iruñeko udaleko voluntariotza zerbitzua aurretik heldu zen, martxan zegoen orain dela 2 urte gutxi gora bera. Orain egin duguna izan da nolabait zabalpen bat eta garapen bat ikusten genuen hor bazegoela hazi bat, uste genuen aukera gehiago izan zitzakela, are gehiago ulertuta voluntariotza ez ekintza individual bat bezala, baizik eta zerbait kolektiboa, zerbait dagoeneko martxan dagoen zerbaiti ekarpena egiten diona, eta horregatik orain egin duguna, Plaza honekin da, funtzio horiek pixka bat handitu, eta kontzeptua ere nolabait berritu, eta hemendik aurrera martxan dago orain arte ere egon den bezala. Eta helburuak dira lehen aipatu dituztunak? Helburua, lehen esan duan bezala, auzolanarekin oso lotuta dago, eta ildo ezberdinak jorratzen ditu Plaza honek. Bereziki, helburua da, ulertuta guk badugula jendarte bat, autoantolaketarako ere joera baduena, eta gainera autoantolaketa hori komunitatera begira doana, ingurukoen bizitzak eta gure bizitza propioa hobetzeko antolatuta dagoena, eta helburua horri ekarpen bat egitea da. Gainera uste dugu ere aitortza bat badela. Orain arte
auzolanean egindako ibilbide guztiari aitortza bat ere bada eta ekarpen bat. Eta beraz, helburu nagusiena, sare horiek, auzolan sare horiek nolabait, aberastea eta ekarpen bat egitea izango litzateke. Eta hau sortzeko behar hori identifikatu zenuten? Begira, esate dizuan bezala, zerbitzua dagoeneko martxan zegoen. Eta gobernuan sartu ginenean, aurkitu genuen hor, zegoela jende dexente izena eman da. Egia esan guretzat, nahiko sorpresa atsegina izan zen. Eta horrekin batera nik uste dut badagoela hausnarketa batez, azkeneko urtetan edo hamarkadetan egiten duguna, non auzoetako herri mugimendua, geroz eta jende gutxiagok parte hartzen duela, eta badagoela beranzko joera bat, eta orduan esan genuen, bi gauza hauek lotu daitezke. Badago hausnarketa bat esaten duena, auzoetako herri mugimendua berantz doala, eta hemen badago jende bat izena eman duena voluntario izateko, orduan lotu ditzagun, ez? Eta hortik heldu da gure zerbitzuaren garapena, helburu horrekin. Pixka bat antolatzea da, jende hori antolatzea. Guk esaten dugu aukerak kudeatzen dituela, plaza honek. Hau da, alde batetik plaza honek identifikatzen ditu non dagoen beharrak, horretarako plaza honeko ekipoak parte hartzen du adinekoen sareetan, edo aurren sareetan, auzoetako foroetan, eta hor identifikatzen dira zeintzuk izan daitezke auzoetan dauden beharrak lan voluntarioa har dezaketenak. Eta aldi berean jasotzen dituzte pertsonak, esate dutena, nik voluntario izan nahi dut. Eta horregatik esaten dugu aukerak kudeatzen dituela, ze hori lotzen denean sortzen da lan voluntarioa eta ekarpen hori. Eta zergatik deitzen da plaza on, iratori izena? Iruditzen zitzaigun garrantzitsua alde batetik. Iruñeko oinarrizko bi hizkuntzatan baliogarria izatea, euskaraz eta erderaz izatea. Plaza eta plaza, bai euskaraz eta bai erderaz esaten da. Eta lan voluntarioaren, hau da, pertsona voluntarioari erreferentzia baino iruditzen zitzaigun eraginkorragoa zela pentsatzea topaleku bat izatea. Gure auzoetan plazetan zer gertatzen da. Plazetan elkar ezagutzen dugu, elkarren berri dugu, beharrak identifikatzen ditugu, sarean lan egiten dugu, eta plaza izaera horrek badauka voluntariotzarekin esaten nuen lan kolektibo horren izaera. Hemen elkartzen gara eta hemen komunitatea egiten dugu. Eta on hori, euskaraz ematen zigun aukera esateko hau plaza on bat da. Gauza onak gertatzen diren lekua da. Eta on, inglesez, piztu on horrek ere esan nahi zuelako plaza honek aktibatu egiten duela eta pizten dituela sare horiek. Azkenean 3 hizkuntza hori da, 3 hizkuntza sartu ditugu eta iruditzen zitzaigun hitz joko polita zela eta gainera sartu genuen hau guztia Iruñeko kaleetako plaka batean. Ze garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere hiriarekin lotzea. Eta hiriarekiko atxikimendu, sentimendu bat izatea eta identifikatzea eta plakek eragiten digute olako identifikazio bat gure hiriarekin. Eta nolako funtzionamentua du honek? Nola ematen da izena, nolak eman dezak izena? Eman dezakete izena, 18 urtez gorako pertsona guztiek, hortik berakoek beharko dute guraso edo tutoren baimen bat, eta bidez berdina daude. Web horria martxan dago, plazaon.pamplona.es horretan badago informazioa eta badago izena emateko aukera, eta gero plazaon lantaldea Kondestablen dago. Kondestableko 2. pisuan, hor dago zentro espazio kolaboratiboa, eta hor parte hartzeko 3 zerbitzu daude. Bertara joan da, han egongo da lantaldea, esaten dudan bezala, eta harrera egiten diete izen eman nahi duten guztiei. Informazioa eman eta interesak jaso. Eta hor harrera bat hasten da, eta harreman bat hasten da, gero aukera horiek kudeatu ahal izateko. Eta behin izena eman da, astero batzen dira? Ez,
Plaza honeko lantaldeak identifikatzen du non eta zertan, bere gaitasunen edo disposizioaren arabera, zertan egin dezaken ekarpen hori. Badago jendea esaten duena, begira, ni prest nago udako oporretan ekarpena egiteko. Bestela ikasten ari naiz, edo dena delakoa, edo beste norbaitek esaten du banik, goizetan halko nuke hemen pertsona adinekoekin edo dena delakoa. Orduan, hori identifikatzean ja, pertsona hori bideratzen da ekarpena egin dezaken espazio horretara. Eta jarraipen bat egiten zaio, pertsona hori, nola joan den lan hori, eta bukaeran ere balorazio moduko bat egiten da. Eta orduan, txertatzen dira pertsona horiek beharrezkoak diren espazioetan. Eta ze espazio aurkitzen ditugu edo ze arlo? Begira, badago Iruñeko udalak dauka programa bat Lexit izenekoa, lehen hezkuntzako aurrei irakurtzen laguntzeko programa bat da, eta orduan hor badaude voluntarioen sareko pertsona batzuk laguntzen. Badago ere ekintza klimatikoko hildo bat, hor egon dira ubelde bazterra garbitzen, egon dira ere zuhaitzak landatzen. Badago ere adinekoen sareetatik ateratzen diren paseo modukoak, zer ikusia dute bakarrik egon nahi ez duten pertsona horiek aukera bat izan ditzaten beste pertsona batzuekin egoteko, paseo bat emateko, horrelako gauzak badaude eta gero ere San Ferminetako azken egunean egiten da Macedonia kale jira eta horre ere badaude voluntarioak laguntzen, antolatzen eta ibilbidean laguntzen. Eta arlo hauek eratu daitezke, igual ni joan naiteke horra eta proposatu zerbait eta zakit. Bai, zu pertsonalki ez, baina hori da plaza honek erantsi duen balioetako bat. Hau da, lehen esan duan bezala, elkartu nahi ditugu dagoeneko osatuta dauden sareak eta sare horietan parte hartzeko prest dauden pertsonak. Orduan, demagun auzo batean, Iruñeko auzo batean antolatu nahi dutela, ez dakitzen ze ekimen edo zeren eguna, eta nahiko lukete hori egin, baina ikusten dute, igual jende gehiago beharko luketela. Aukera daukate plaza honera joan, proiektua aurkeztu, eta esan guk uste dugu hemen voluntarioak hartzen alditugula. Proiektu horrek horregatik esatea izu, zuk modu pertsonalean ez, proiektu horrek baldintza batzuk bete behar ditu. Izan behar da, auzoa dinamizatzeko ekimen bat, izan behar da, irabazi asmori gabekoa, eta pixka bat ikusten dena, edo bermatzen dena, auzoari eta bere komunitateari ekarpen bat egingo duena. Eta orduan hor lotuko genituzke, bai proiektu hori eta bai plaza honen izena eman duten pertsona horiek. Eta zer garrantzi ematen dio plaza honek ez dakit beste sareekiko aliantza hori sortzea? Esan duan bezala aukerak kudeatzen ditu plaza honek eta hor ere aukera ezberdinak daude. Bagaude adibidez koordinazioan Nafarroko gobernuko plataformarekin, Nafarroa orotan lagun voluntariotza plataformarekin, parte hartzen dugu Nafarroko voluntariotza kontseiluan ere, eta bada beste eremu bat, zuzenean igual kudeatzen ez duguna, baina gobernuz kanpoko erakundeek ere egiten duten lana, eta horretan ere informazioa helarazten diegu plaza honen izena eman duten pertsona horiei guztiei, nahi izan ez gero hor ere bere ekarpena egin ahal izateko. Orduan, horregatik esaten genuen auzolan handi bat dela, sare ezberdinekin ere harremanetan gaudelako. Eta momentuz nolako harrera izan du? Esan dizuan bezala, zerbitzuan bazegoen dagoeneko jendea izan eman da, baina aurkezpena egin genuen aurreko ostiralean, eta astelenean bertan 8 lagunegia izena eman da zuten, 8 lagun berrik izena eman da zuten. Orduan uste dugu harrera ona izaten ari dela, hemendik eta datozen asteetan ere kanpaina txiki bat egingo dugu jendeak ezagutu dezan, eta ez da hainbeste igual jende askok izena eman dezala orain, baizik eta Iruñeko herritarrek jakitea existitzen dela, badago voluntario sare bat, eta momentu ezberdinetan presente edukitzea.
Eta zer esango zenioke jendeari animatzeko voluntario izatera? Nik uste dut jende asko badela voluntarioa eta ez daki, eta hori nik uste dut hasieratik garrantzitsua dela adieraztea. Ze Iruñeko udaletik egin nahi duguna da animatu jendea parte hartzera. Ez du zertan izan plaza honen, badakigu sare asko daudela, ezagutzen ditugu, aitortzen ditugu eta badakigu ze funtzio garrantzitsu egiten duten. Horregatik gonbitea sare horietan parte hartzera da. Sare horiek eusten diote komunitateari eta bizitza pixka jasangarriagoa egiten dute. Eta orduan gure gonbitea sareetan parte hartzera da. Dagoeneko ezagutzen dituztenak eta ez badute aukerarik ikusten plaza honen bitartez aurkitu dezatela non egin dezaketen ekarpen hori. Eta normalean nolako profileko jendea da? Denetari dago. Egia da adin tartea ziurrenik, 35-40 urtetik gorakoa edo izan daitekela, gero ere bizitzaren momentu vitalak asko eragiten du denbora ateratzeko. Baina gero denetari dago, oso profil ezberdinak, askotarikoak eta gauza ezberdinetan ekarpena egiteko prest daudenak. Eta gazteen artean? Nik uste dut hor badukagula erronka bat, esaten dudan bezala, helburua ez litzateke izango, aizue gazteak etorri plaza honera. Nik uste dut erronka jendarte bezala dela, gazteak uste dut badaudela, gazteek parte hartzen dute sareetan, eta gazte sare horien artean eta plaza honen artean egon baldin badaiteke harreman bat, oraindik ere sareetan parte hartzen ez duten gazte horiek txertatu ahal izateko, oso bide polita izan daiteke. Gogoratuta beti, plaza honek ez duela ezer ordezkatzen, baizik eta ekarpen bat egiten diola dagoeneko badagoenari. Eta, bukatzeko, zer da honetaz espero duzuena? Orain arte askotan esan dudan bezala, espero dugu ekarpen bat egitea. Nik uste dut badela, orain arte, 80ko hamarkada edo 80ko hamarkadan genuela eremu sozialean antolatzeko modu batzuk, eta esan dudan bezala, askotan hausnartu du, hori garatu dela, aldatu dela, eta nik uste dut, hemen ere egon daitekela hori berritzeko eta garatzeko aukera bat. Orduan, espero duguna da, sare horiei, antolatutako sare horiei, plaza honek ekarpen bat egitea. Eta Iruñeko udalak plaza honen bitartez, ekarpen bat egitea sare horiek ugaritzeko, sare horiek berritzeko eta sare horiek garatzeko. Aitziber, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta hemen informazioa luzatzen dugu, norbait animatzen den. Eta ea zer moduz doan sarearen ibilbidea. Hori da, mila esker zuei, aukera hau emateagatik, eskerrik asko. Ondo segi. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, osteguna, orduek aurrera egin ahala argitzera egingo du. Eguna hodei ugarirekin, ipar-mendebaldeko haizearekin eta euri pixka batekin hasiko dugu. Goizak aurrera egin ahala atertu eta argitzera egingo du. Arratsaldean ia oskarbi egongo da. Temperatura asteazkenean baino freskoagoa izango da. Kostaldetik gertu balio altuenak 14-15 gradu ingurukoak izango dira, eta barnealdean 12 graduren bueltakoak. Gauean haizeak hegoaldera egingo du. Ostiralean hegoaldeko haize zakarra, ostarteak eta temperatura gorantz egingo du. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, eta ondorioz temperatura asko igoko da Kantauri isurialdean, non 18-20 gradu inguruko maksimoak espero diren. Zeruan hodei ugari ikusiko ditugu ziztu bizian mugitzen, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak eta tarteka ostarteak ere irekiko dira, batez ere kostaldean. Ateri egongo da. Haize bolada oso gogorrak espero dira haizeguneetan, bereziki mendi inguruetan.
Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Josu Arraizekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, esan beharko bai. Bueno, urtarrilaren 30ean greba egingo duzu, ezta? Hori da, bai. Egun osoko mobilizazio eguna izanen da, gure aldarrikapenen inguruan. Da, bueno, duela hilabete pare bat, elkarrekin egon ginen, eta nola joan dira hilabete hauek? Bueno, egia da, hemen egon ginen azkenekoan oraindik negoziazio batean geunden Hezkuntza Departamentuarekin, eta, bueno, itxaropena hor genuen, ez? Behin bi greba egonda, eserarazi egin genuela Hezkuntza Departamentuan gurekin negoziatzeko, hainbat mahai sektorial segidan izan genuen negoziazio prozesu batenantza izan zezaketenak, baina azkenean Hezkuntza Departamentuak alde bakarrez erabaki egin zuen negoziazio bide hori ixtea, eta orain urtarrilan gaude berriro ere iraian bezala. Hor ditugu gure aldarrikapenak, eta Hezkuntza Departamentuak itxi egin du gure aldarrikapenen ingurukon negoziazio bide hori. Bi greben bitartez ireki genuena. Osea, ez da deus lortu. Berez momentu honetan ez dago ezer. Eta zuen aldarrikapenak aldatu egin dira? Gure aldarrikapenak badira berberak ez ikasturte hasieratik, baizik eta aldarrikapen hauek sindikatu guztien artean adostu egin genuen, esango nuke orain dela jada 2 ikasturte. Hau da, aldarrikapen hauek badute jada ibilbide luze bat, eta ez dira aldatu. Ez dira aldatu, ez direlako lortu. Eta horrela gogoratzearren zeintzuk dira hauek? Bueno, segitzen dugu aldarrikatzen ratioen jaitsiera lineal bat etapa guztietan, Nafarroako etapa edukatibo guztietan, gure irakasleon erosteko ahalmena berreskuratzea, plantillen egonkortzea eta azken urteotan metatzen joan den lankarga gehiegizkoa desagerraraztea. Eta gehiengo sindikalak grebara zoazte hilabete honetan, baina gero sindikatu batzuk akordio hori edo akordio antzeko hori sinatu dute, ez? Bai, hori da, zentzu hortan bai gauzak aldatu egin direla, guk mantendu egiten dugu batasun sindikal bat, 4 sindikaturen artean, mantendu egiten ditugu 7 sindikatuenak ziren aldarrikapenak, gu orain aldarrikatzen ari garena, akordio hori sinatu duten sindikatuek ere, babesten zituzten aldarrikapenak ziren. Baina egia da aldaketa hori eman dela, ze azaroan Hezkuntza Departamentuak egin zuen nolabaiteko ultimatum bat, eta ultimatum horren aurrean, sindikatu batzuek erabaki genuen ez onartzea ultimatuma, eta beste batzuek berriz makurtu ziren eta sinatu dituzten hezkuntzak proposatutako akordio eskas eta txantajista bat. Eta zer suposatzen du honek? Zer suposatzen du sinatu izanak edo, bai, haiek konpromiso hartu zuten Hezkuntza Departamentuarekin orain negoziatzeko itun berri bat, hezkuntza itun berri bat, apirila baino lehenago. Eta sinatzen baldin bada, azaroko proposamen horiek indarrean jarriko dira 25-26 ikasturtean. Lortzen ez baldin bada itun berri bat, ez da ezer lortu. Ze azaroan akordatutako neurri horiek bertan bera geratuko lirateke. Hortaz, sinatu dute konpromiso bat, betetzeko neurri batzuk, baldin eta Hezkuntza Departamentuak nahi duena sinatzen duten orain apirilan. Hau da, esan dugun bezala, edo esaten ari garen bezala, txantaje bat. Eta zergatik uste duzu sinatu dutela? Hori niri ez dagokit erantzutea, nik esan dezaket zergatik guk ez dugun sinatu. Eta ez dugu sinatu, hain zuzen ere, neurri horiek direlako oso eskazak, oso urrun gure aldarrikapenetatik, ez zegoelako inolako motiborik negoziazio hori mozteko azaroan, eta ez dugulako ikusten zergatik egon behar da lotuta negoziazio bat gure aldarrikapenen inguruan hurrengo ikasturtetan ezartzeko itun berri batekin. Departamentuak egin du lotu bi kontuak eta guk ez dugu ikusten behar hori. Eta ez dugu sinatu, beste gauza batzuen artean ere bai, epe muga jarri zaiolako itun hori sinatzeko. Eta da apirilaren 14. Eta fundamentuz behar den bezala egiteko ezin zaio epe muga horren motza jarri.
negoziazio bati, itun berri baten negoziazio bati. Ze oraindik ez da hasi negoziazio horrekin, urtarrian gaude, horrek esan nahi du 2 hilabete eskaz daudela hori negoziatzeko. Eta ez diogu zentzurik ikusten apirilaren 14 data horri, hain zuzen ere. Eta nola eragiten dizue zuen eskarerei baiek sinatu izana? Bueno, egia da, batasun sindikala bere osotasunean indar gehiago ematen zigula, baina guk ezin dugu inor behartu gurekin mobilizazioetara etortzeko. Ez dakigu apirilean paktu berria sinatu egiten ez baldin bada, ze bide hartuko duten 3 sindikatuek, baina Steilas Lab, ELA eta Comisiones Obreras, nik uste dut guk oso garbi dugula, segitu behar dugula, ikasturte osoan zehar mobilizatzen berriz ere behartzeko hezkuntza departamentuan benetan negoziatzera. Eta ez haiek nahi duten parametrotan eta haiek egindako txantajea onartzen. Eta zein izan da hezkuntza departamentuaren jarrera hilabete hauetan zehar? Justo aste honetan izan dugu mahai sektorial bat, ez genuen horrelakorik aspalditik, azken asteetan eta etorri ziren egutegi batekin pakto berria negoziatzeko. Eta horretan daude, ireki nahi dute negoziazio bat, pakto berri horren inguruan, gero eskatu genuen greba batzordearekin bilera bat egiteko, eta Jimenok esan zuen baietz, deituko gaituztela, eta hurrengo astean elkartuko gara departamentuarekin, eta gu arituko gara gure aldarrikapenen inguruan. Eta paktoa negoziatzeko bilera horietan, guk oso garbi dugu, esan dugu milaka aldiz, nahi dugula desbinkulatu gure aldarrikapen negoziazioetatik, eta nahi dugula epemuga, apirilaren 14koa, kendu, ez du zentzurik. Eta, sindikatu bakoitzak erabakiko du, mahai horretan negoziatzeko paktu berria esartzen den ala ez. Hori ikusiko da, ze lehenengo bilera deitua dugu otsailaren 6irako. Eta kendu nahi duzue pilaren 14 ez du zentzurik. Hori ez duelako denbora ematen, ez? Gure ustez ez dago inolako zentzurik, zergatik nondik atera dute apirilaren 14a baino lehenagokoa izan behar dela paktua, ez du esanka ez buru, eta paktu berri bati eman behar zaio behar duen denbora. Aldez aurretikan horrelako epemuga bat itxia jarri gabe. Eta hau guztia gertatzen den bitartean, irakasleen iritzia zein da? Guk segitzen dugu batzarrak eta asanbladak egiten eta ari gara berriz ere 10 ikastetxetara joaten, 4 sindikatuok. Eta hor, gurekin elkartzen den jendea ez dago pozik sinatutako akordioarekin, eta orduan ikusten dute gure aldarrikapenak daudela hor, lehen bezala, bete gabe, eta nik uste dut mobilizazioa ikusi dela dugun bide bakarra dela, ze hezkuntza departamentuan aldetik ez dago inolako borondaterik. Izan ere, azaroko akordio hori eskaza izanik ere, etorri zen 2 greba potente eta gero. Hortaz, erakutsi digute zein den bidea. Eta nik uste dut irakasleek ikusten dutela zein izan den bidea, ez? Mugitzen zara, erantzuna dago, bestela hezkuntza departamentuak beste aldera begiratuko luke. Eta ikaslei nola eragiten ari die egoera honek? Ikaslei? Ikasleak joan daitezke ikastetxetara, gertatzen dena da, greba egun batean ez dela klase egun normal bat. Oztoporik ez dago, ikasleak joan daitezke ikastetxetara, zerbitzu minimoak hor daude, eta umeak egun horietan atendituak egoten dira. Esan nahi nuen ratioak horrela... Argi dago, guk eskatzen duguna, eskatzen dugu ez soilik ikuspuntu laboral batetik, baizik eta guk dugu kontuan hezkuntza publiko sistema osoa. Zer guk eskatzen dugun guztiak eragin positiboa izango du hezkuntza sisteman eta hortaz ikasleengan ere, bai, noski. Eta, 30ean greba egingo duzue, zer prestatu duzue egun honetarako? Bai, hasiko gara eguna pikete informatiboekin, goizeko 8etan, Iruñe herriko 7 puntu desberdinetan antolatu ditugu pikete informatibo horiek, eta gero goizeko formatua izango da oso antzekoa aurreko 2 grebetan egin dugunarekin konparaturik, ze egingo dira 4 zutabe, Iruñe herriko puntu desberdinetik abiatuko direnak, Golenetatik, Txantreatik, Cuatro Vientosetik eta Mendillorritik,
eta elkartuko dira hezkuntza departamentuan, eta hor 11etan abiatuko da manifestazio bat Nafarroako jauregiraino, diputazioko jauregiraino. Eta gero arratsaldean eginen dugu elkarretaratze bat, udal plazan, eta hor ahotsa emanen diegu hezkuntza komunitatea osatzen duten beste kolektibo batzuei. Hau da, irakasle garenok aparte dauden beste kolektibo batzuei. Eta harreraren aldetik zer espero da? Zer aldetik parte? Harreraren aldetik. Grebaren harrera Bai. nolako izanen den, guk espero dugu izatea berriz ere mobilizazio potente bat. Irailetik onera nabaritu izan duzue aldaketa jendearen ezakit. Denetarik, azkenean borroka bat luzatu egiten denean, batzuko gogotsuago lortze bide hortan, eta beste batzuk ahultzen doaz. Orduan, hori ja norberaren izaeraren arabera edo izanen da, ez? Nik uste dut denok oso garbi ikusten dutela aldarrikapenak ez direla bete, hau da, arrazoiak ditugula mobilizatzeko, eta gero kalera ateratzea ala ez, norberaren erabakia. Egia da, ikastetxe batzuk mugitzen ari direla, elkarretaratzeak egiten ari direla, greba batzordeak egin direla, baina Nafarroan 200 asko ikastetxe daude, eta noski mugimendua ez da berbera guztietan. Baina daude ikastetxe batzuk oso mobilizatuak, ez diote utzi mobilizatzeari, segitu izan dute, protestak egiten, presio neurri desberdinak antolatzen, haien artean hizketan, mugimendua ez da eten. Eta labetik nola zaudete, nola daude animoak? Gogotsu, ari gara jota fuego, grebaren prestaketan, jendearekin egoten, asanbladetan, eta beti esaten duguna, gure helburua ez da konfrontazioa da, konfrontazio honen bitartez lortzea helburuak. Eta helburuak dira gure hezkuntza sistema hobetzea. Eta, zer da greba honetaz espero duzuena? Espero duguna, benetan bada, hezkuntza departamentuaren jarrera itxi hori aldatzea. Hori da eskatu nahi dioguna. Oraindik garaiz gaude, 25-26 ikasturtean martxan jarri aldiren neurriak negoziatzeko. Eta bermatzen poliki hasiko direla hezkuntza publikoaren baldintzak hobetzen. Hori da eskatzen duguna. Orain arte izan duen jarrera itxi eta txantajista honi uku egin, eta benetan talante negoziatzaile bat erakutsi. Ze Jimenoren aldetikan, aurreko gunean bertan telebista baten egin zituen adierazpenak, eta justo kontrakoa adierazten du. Ez dago prest negoziatzeko deus. Eta nola aurre ikusten dituzu hurrengo hilabeteak? Eta apirilaren 14 data... Gauzak gehiegi aldatzen ez baldin badira, aurre ikusten duguna da ikasturte bukaera mugitua ere, bai? Eta mobilizazioekin segitu beharra izanen dugula, ojala ez, ze horrek esan nahiko luke, departamentuaren jarrera erabateko aldaketa bat izan duela. Baina bestela mobilizatzen segitu beharko dugu. Lortu arte ez zarete... Bidean jarri arte, hori da. Josu, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, ez dakit jendeari zerbait esan nahi diozun, hemendik? Nik uste dut Jimenok eta departamentuak askotan izan duten adierazpenetan saiatu direla adierazten gurea dela kolektibo privilegiatu baten mobilizazioa, ez? Eta nik hemendikan esango nukena da hain zuzen ere kontrakoa. Gu mugitzen ari gara hezkuntza sistema publiko osoa hobetzeko. Ez da kolektibo privilegiatu baten mobilizazioa da, hezkuntza publikoaren aldeko mobilizazioa. Eta jendeari zer mezu helarazi nahi diozu? Gurasoei eta ikaslei esatea, haiek ez direla kaltetuak, baizik eta gure borrokaren emaitzak gauzatzen baldin badira, haiek onuradunak izango direla. Ea zer moduz joaten den 30ko greba eta hurrengo hilabeteak, eta kontaktuan egongo gara, segurazki. Mila esker eta hurrengora arte, orduan. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da.
Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.comen.